Eta Valentzian zer? Valentzian libre guinen. Libre. Gero zen barrure. Valentzian bertan libre guinen. Eta gero nora sartu? Basera. Kartzela batera edo? Trenera. Trenera. Bagoitara. Valentzian izen zan. Gero, behinen. Bagoien. Bai. Eta orduen gero Valentziatik nora? Gero, Sigüenza. Sigüenzara. Eta Sigüenzatik? Sigüenzatik Jadrake. Da, Sotodosos, Jadrake. Guadalajarako Frentie. Bai. Riba de San Alices. Bai. San Alices del Sal. Riba de San Alices egon ermitxe baten. Da, gero biherrien jute egin San Alices de la Sal. Da zer biherrien zenuen? Sankak egin. Zuei armarik ez dut zuen emon? Baina zuei armarik ez dut zuen emon? Zuek biherrien? Biherrien. Guardak ikizun, baina, guardak ikizun. Gabi nipila izan, betardo kaminuen. Bizaldekuek, Madrid-aldekuek. Bai. Da, kotxeek, hain goitan, bizarro gozien gutezien, zare. Gupen teniente bat, retirau bat. Bai. Izena, zakizu? Marroki bat. Marroki zezan, Bai. Bera, gu, tratatzen izan, oto, polizia epino. Bai? Bai, oto tratatzen izan. Bai? Zaitipa? Bai, zaiti. Esto sabe más que vosotros atortzies, Bai. A ver, todo decir, esto sabe, claro, no sin guas, médico, pues, no sin equipo de delante, no sin guri. Da, claro, berak konzili eta gehiago daki horretu. Ja. Eta zenba denbora inseinu guzti izan? Zenba denbora inseinu guztire? Zenba denbora inseinu nan guztire? Han, irudibete. Irudibete dola? Bai, irudibete. Noviembre nasken eta. Jote, erunen gozien, joan araño, joan bier, eurin enfrenda, bier, gero torri, gero han, gitxi, gitxi, atzera berdezio, ana joen, atzera gabinen torri, itxota.